zientzia biologikoetan eta biokimikan lizentziatua, eta gaur egun institutoko irakaslea. Baina Peio Otxoteko poeta ere bada. Poeta filosofikoaren fama hartu du bere ibilbidean. Goizalbaren argitan, Irundar honen laugarren lana dugu, eta maitasuna du gai nagusitza. Maitasunaren inguruan doa, maitasunaren nolabait esateko alde ezberdinak, saiatu naiz poema liburu hontan azaltzen edo islatzen, eta hori ez, maitasunaren alde gehienak edo ia guztiak, maitasuna nire ustez nolabait esateko poliedrikoa da. Utzidazue goizargiaren lehen printzetan, belazetatik ebristan datorren intzaren espiritu garbiarekin geratzen. Utzidazue elizdorreak dardarka jartzen dituen amiamokoaren dotoreziarekin limurtzen. Xumea eta zertzeladaz betea da Peio Otxotekok egiten duen poesia, sentimendu landuaz eta finez osatua. Utzidazue pasamortuaren isil gordea aurkitu nahi duen azteta eremutarraren arrotasunarekin arnasten.